Arratsaldeon, 2025ko abenduaren 4an ezohiko izaeraz osoko bilkura deitu dugu eta horren arrazoia gaur 2026 urterako aurrekontu orokorra ekartzen degula hasierako onarpenerako eta datorren urtean lehenbailehen horren onarpena izan dezagun eta erabilgarri izan dezagun, hori da arrazoi nagusia. Hori horrela, gaurko gai zerrendari helduko diogu, lehen puntua 2026 urterako aurrekontu orokorrari hasierako onespena ematea. Amaia mesedez, arratsaldeon. Arratsaldeon. 2006 ekitaldirako aurrekontu orokorraren proiektuaren proposamena aurkeztu da. Udalburuak prestatu du eta honako hauek osatzen du. Udal aurrekontuak berak, Zarautz Lurrezea udal sozietatearen aurrekontuak eta aurrekontu bateratuak. Hori guztia dela eta, espedientean dagoen dokumentazio ikusita eta antolakuntzako informazio batzordeak irizpena eman ondoren, udaleko osoko bilkurako aho batez edo gehiengoz honako hau erabakiko du. Lehenengoa, hasierako onespena ematea Zarauzko udalaren 2026 ekitaldirako aurrekontu orokorrari eta aurrekontua gauzatzeko arauari. Aurrekontua honako hauek osatzen dute. Udal aurrekontuak berak, Zarautz Lurrezea udal sozietatearen aurrekontuak eta aurrekontu bateratuak. Ondoren kapituluka zehaztuta agertzen diren diru sarreren eta gastuen laburpenaren arabera. Bigarrena, espedientea jendaurrean jartzea, 15 egun balioduneko epean, interesdunek erreklamazio eta iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzake. Jendaurreko informazio tramitea iragarkien bidez jakinaraziko da udaletxeko iragarki taulan eta weborrian eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Epe horretan erreklamaziorik aurkezten ez bada, aurrekontua behin betiko onartutzat hartuko da. Bestela, berariazko erabakia hartu beharko da egindako erreklamazioak erabakitzeko. Gero jarraian dakazue, 2026 urterako aurrekontu orokorra, dakazute banatuta kapituluka, guztiko zenbatekoak irakurriko ditut. Udala aurrekontuari dagokionean, bai sarrerak, bai gastuak, 52.469.993.953,14 euro. Zarautz Lurren kasuan, bai sarrerak, bai gastuak, 304.000 eta 160 euro. Eta beraz, aurrekontu bateratua, sarrera eta gastuetan, 52.520.000 eta 29,82 euro. Eskerrik asko Amaia, txanda zabaldu aurretik, ekonomia zinegotziari, Iker Basurkori emango diotitza, azalpen gehiago eman diezagun. Iker, arratsaldeon, nire zunean. Arratsaldeon. 2026 urterako udal aurrekontuen alderdirik nabarmenenak adierazi nahi ditu gaur. Aurrekontu horiek agintaldi honetako hirugarrenak izango dira. Aurten ere, zoritxarrez, aipatu behar da gure testuinguru orokorra ziurgabetasun handikoa dela. Nazioarteko ezegonkortasuna dela eta horrek eragina izango duela datorren urtean ere. 2022an eta 2023an udalak plan estrategiko garrantzitsuak onartu ditu. Hala nola, Zarautz 2030, energia plana, berdintasun plana, iruzurraren aurka borrokatzeko plana, mugikortasun plana, horiek guztiak gauzatzen jarraitzea dagokigu. Beti ere, Zarautz 2030 estrategiko planean ezarritako helburua kontuan hartuta. Garrantzitsua da adieraztea 2030 plan estrategikoa barne hartzen duen aurrekontu hau egiteko. Sailen arteko koordinazio lan garrantzitsua egin behar izan dela, eta horrek, txalantzarik gabe, erakunde gisa gero eta eraginkorragoak izatera eramango gaituela. Hurrengo urterako aurrekontura itzuliz, diruzarreren ikuspegitik, ordenantza fiskalak eguneratzeak eta foro funtsetik jaso beharreko zenbatekoa handitzeak lagunduko dute aurrekontua orekatzen. Horrela, foru funtsa gure aurrekontuko sarrera arrunten 46% da, eta gure diru sarrerak propioak, zergat eta tasak, 23% da. Gastuen ikuspegitik, lehen kapituloa, langile gastuak, eta bigarren kapituloa, ondasun arrunten eta zerbitzuen gastuak, igo dira gehien. Lehenengoak, soldata masaren 5% igoera izan du, eta bigarnak, aurreko urtean bezala, aurre egin zaien zerbitzu kontratuak eta hitzarmenak eguneratzeagatik 2,50% igo da.
Oso garrantzitsua izango da gastua ondo kudeatzea eta ekitaldian zehar kontrolatzea. Lisitatutako eta lisitatzeko dauden zerbitzu kontratuetan eraginkortasun handiagoa lortzen saiatuz. Inbertsioei dagokienez, proposamenak gure legengiltzaldiko programaren ildotik joango dira, eta hori guztia herritarren beharretara eta benetako finantzak eta aukeretara egokituko da. Aurten, udalaren funtzionamendurako beharrezkoak direnak eta lehenbaileen egin daitezkeenak sartu dira. Ikuspegi ekonomikotik garrantzitsuenean artean honako hauek daude. Munoa inguruko urban klima proiektua, Aresti kalea berrurbanizatzea, Munoako soladura aldatzea, Astiko eta Bendainoko parkalekuak egokitzea, Aurparkeak berritzea, Udal brigadaren pabilioi berria egokitzea, Kiroldegiko estalkian konponketak egitea, Santa Clara egokitzea, energia zerbitzuen enpresa kontratatzea argitazpen publikoa hobetzeko, padel pistak eraikiaztin, hiri autobusean ontziratutako sistemak, mugi virtuala martxan ipintzeko, Inurritza erretiratuen elkarteko igogailua, Aporen berrikuspenaren aurrerapena, Asti lurrak erostea kiroleremua handitzeko, azkenik, eta ez garrantzitsu gutxiagoakoa, autobus geltoki berriaren proiektuarekin jarraituko dugu, eta gure herriko etxebizitza eskaeriari erantzuten jarraituko dugu. Horregatik guztiagatik, 52 milioi eta 500.000 euroko aurrekontu bateratua proposatzen da 2026 urterako. Laburbilduz, aurrekontu hauek 2015tik egiten ari den lanari jarraipena ematera bideratuta daude. Eta horrek, zalantzarik gabe, gure herriak azken hamarkadan izan duen hobekuntza orokorrak zarauztarron bizikalitatean eragin zuzena izango du agintaldiaren amaieran. Azkenik, udal osoari eskerrak eman nahi dizkiot egoera sozioekonomiko orokorraren kontestu zailean egiten ari garen lanagatik. Mi esker. Eskarrik asko Iker zure azalpenegatik, eta orain bai, txanda zabalduko dugu, lehen txandan Inazio, arratsaldeon zure daitza. Mi esker, arratsaldeon danoi. Gaur urtero udal honek hartzen erabaki garrantzitsuenetariko baten aurrian gaude, eta hori da, aurrekontua. Aurrekontua ez da udalak zenbat diru dakan esatia edo zenbat diru gastatuko bakarrik esatia, baizik eta zertan zentratuko gean edo zen jarriko deun erdigunean esatia. Aurrekontu bat gobernu baten ibilbide horri bada. Hau da, urrengo 12 hilabetetan Zarauzko norabidea zein izangoan esangoun tresna bat. Aurrekontuai baietz edo ezetz esatia, urte honetako Zarauzko ibilbidei baietz edo ezetz esatia da. Horregatik, guk PSek ziretasunez eta erantzukizunez hartze deu eztabaida hau, segure ustez aurrekontu hauek definitzei gue gaur segun gean, ze herri gean, eta hemendikan 375 egunea ze herri izan nahi deun edo ze herri izango gean. 2026an zer? Ikerrek azaldu ditu hainbat proiektu ezberdin, zertara bideratuko deu diru guzti hori. Proiektu egitaz gain, Zarauzko udalak 2026an gizarte zerbitzutara adibidez 4,2 milioi euro inbertituko ditu. Hau da, biztanleko 180 euro, dela estatu mailako altuenetariko bat. Kulturan 1,3 milioi, kirolian 2,4, udaltzen gotzan 2,5. Hau da, herritarrei zerbitzu zuzen ematein departamentu horiek inoiz baino baliabide ekonomiko, pertsonal eta proiektu gehiago eukiko ditue. Eta hori kalian ikustea. Kalian ikusi da, eta 2026an ere kalian ikusiko da zerbitzu hori. Aurrekontuak ez dialako papelian jartzeko bakarrik, baizik eta kalian ikusteko. PSeko departamentuai dagokienez, kiroletako departamentuan 3 proiektu nagusi ditugu, Ikerrek saldu ditu batzuk, kiroldegiko estalpia, gaur egungo egoerai aurre egiteko, padelpistak, Astiko sarreran, 4 padelpista estali izangoia, proiektu hau beharrezkoa da Zarautzentzat eta Zarauztarrentzat, bertan ez dazkaun instalakuntza berri batzuk iteko, eta gaur egun praktika handia duen kirol bati sarrera iteko. Eta hemen ezin geha atzean gehatu. Futbol zelaiare aldatu beharra da. Zarautzek zorionez edo zoritxarrez kirolari eta kirol klub eta eragile asko ditu, eta kontuan hartzan badeu gaur egungo zelaiak dazkan arreta bereziak eta bertan ezin ditula nahi ditun talde danak sartu entrenatzeko, gure ustez proiektu hau beharrezkoa da Zarauztar danak bertan entrenatu eta jokatu ahal izateko.
Gainea, astin luzaiak erosita, gero boskatuko deun beste puntu hortan, Zarauztarrok dazkaun kirol behar danak aztertu izango ditugu eta horren araberako proposamen bati. Kiroletako departamentua ez da proiektu berritan bakarrik zentratzen. Hori, garbi da, gehiena gaina zerbitzua dira. Kiroletako departamentuko 50% baino gehiago, kirol zerbitzuta dago dedikatuta. Aurten lortu deu zerbitzu gile berri bat, eta horren ondorioz, kiroldegiko langilean eskubideak behingoz behar dian bezala betetzea. 2 urte luzeta geho, gaur-gaurkoz, behaien soldata dakae dagokion bezala. Guretzat, ezinbestekoa da herritarrei, bai izan eliteko kirolari edo gaur bertan kirolian hasi den batei alik eta zerbitzu egokien ematia, baita kirol egokituan inguruan ere. Hildo hortatik, kirol egokitua bultzatzen jarraituko dugu. 2025an Euskal Herriko kirol egokituko hiriburu izan gea, eta 2026an ere hildo horretatik lanian jarraituko dugu, bai klub eta bai zerbitzuakin alik eta zerbitzu onena eta arreta onena emateko kirol egokituan inguruan. Hau, eskola kiroletik hasi eta kirol federaturaino nahiko genukein. Gure herria baita ere, biziz beteko dituen kirol ekitaldi ezberdinan aldeko apustu egiten jarraituko dugu. Zarautz herri bizila da, bai udaran, baina baita udaratik kanpore bai, eta horretako denboraldia eskanpoko ekitaldiak ere bultzatu nahi ditugu. Ingurumena idagokionez, arboretumeko proiektua 2026an amaituko dugu, herritarrak bertan disfrutatzeko eta ikasteko gune bezala. Herrian ditugun zuaitz ezberdinen identifikazio eta inguruaz disfrutatzeko toki bat. Aurten, baita ere, Zarata Mapa bezalako planak amaitzeko urtia izangoa, horrekin beharrezko neurriak hartzeko inguruko eta Zarauzko bizilagunek benetako atsedena eta bizikalitatea bermatuta izan ditzaten. Zarauzko ordenantza berriko aldaketen inguruko kanpainak sustatuko ditugu ingurumeneko departamentutik, gure ondartzaz gozatzea datozen orok jakin ditzaten ze aldaketa berri dauden ordenantza honetan. Eraztun berde urdinean, 100.000 euroko partida mantentzen dugu, Zarauzko eremu naturalak eta bertako biodibertsitatean inguruko sensibilizazioak iten jarraitzeko eta baita ere inbertsio berriak, ala nola, Santa Barbarako begiratokia zaharberritzeko proiektua. Berdintasunai dagokionez, emakumeen etxeko proiektua finkatu indala, esan dezakeu, Glorian lidergotzakin, eta kudeaketarako 1,6ko igoera bat proposatu dugu. Aurrekontu honek, aukera emategu emakumeenganako diskriminazio murrizteko, indarkeria matxistan biktima emate zaien arreta hobetzeko, eta azken batean gizonezko eta emakumezkoen arteko benetako berdintasuna lortzeko programak eta proiektuak garatzeko. Ikastetxekin ere lankietzan gaude, haurrezkuntzatik hasi, eta batxiergo eta lanbide heziketaraino, gure ustez gaina garrantzia handia daka ikastetxekin lankietzen egotia, jakinda adibidez gaur egun 16 eta 24 urten arteko 150 baino gehiagoko gizonek behintzat, ez duela gizonen kontrako diskriminazioa existitzeala departamento hoetatik. Eta hori lantzeko beharrezkoa dira horrelako programak. Era berian, sensibilizazio kanpainak, emakume etorkineko lana, aholkularitza psikologiko, juridiko eta sexualeko zerbitzuak, tituluak homologatzeko zerbitzuak eta udaleko teknikari eta udaltzainei emandako berdintasun arloko prestakuntzak ere bai. Badakigu, EH Bildukin ez deula akordio zabalik lortu, baina galdera bat ingo nieke. Gobernu honen aurrekontuan, edo hobeto esan da, gobernu honen ibilbide horri honen aurka zaudete. Badakigu, 100%ekin bat etzatostela. Baina ibilbide horri guzti horren aurka zaudete, Ikerrek lehen ipatu dituen proiektu guzti horien aurka, zerbitzuan aurka, hainbeste aldatuko zenueke, hori galdetuko nizueke. Pena batigu, akordio zabalago batea ziristiak, egia esan. Gure ustez lortzeko aukera zan, baina ez da posible izan. Aurrekontuak ez dira ez txuri, ez beltzak, ez dira alde batekoak, ez bestekoak. Aurrekontu hauek ez dira ez EAJ-nak, ez EH Bildunak, ez da PSNak ere. Gaur hemen orkesta ditugun aurrekontuak Zarauztarrena dira eta Zarauztarrentza dira. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Nazio, lehen txandan, arratsaldeon, Grazi, zure daitza. Arratsaldeon. Udal gobernua EAJ eta PSek osatze zuela garbi dakau, eta zuen boskakin nahikoa dela gaurko aurrekontu hauek aurrea ateratzea.
Eta honek argi usteu gure bozka ez dela beharrezkoa, baina alare aurrekontuak aberasteko eta herritarran egunerokoan hobekuntzak ekartzeko borondatez lan indeula uste deu. Aurrekontuak beti azken momentuan emate izkiguzue eta azken batzorde arte zuen aldaketak iteko errastasunak eukitze dituzue, baina gero gure aldaketan bat onartzeko ia ezinezkoa dela emateu. Horrek erakusteu ez daula benetako borondateik oposizioarekin aurrez laniteko, eta gure proposamenak ez dituzuela kontutan hartzen. Aurrekontu hauek zarauztarrentzat egokienak diela argudiatuz behin eta berriz esan diguzue, baina ahaztu ite zaizue baitare bozketzaileen ia 40%ak gure alde intzutela. Herritar batzuei hitzak kentzen aizaztela alegia. 2 bilera egin ditugu, baina negoziaketaik ez da existitu. Itxurakei bat izan dela iruditze zaigu. Ez diguzue galdetu zein proposamen izan genitazkeen gai ezberdinetan hasieratik. Zuzenian esan diguzue, emendakinak aurkeztu eta gero eztabaidatuko ditugu. Hala ere, 18 emendakin zehatz prestatu ditugu eta aurkeztu zaizkizue bai bileretan eta bai batzordian, zuen datu ekonomikotan eta udalerriko egoera errealan oinarritutako 18 emendakinen proposamenakin ditugu. Hoiek iruditze zaizkigu bai teknikoki eta bai ekonomikoki egingarriak ziala, partidak sortuz edo konpromisoak hartuz. Eta herritarren egunerokoan eragin zuzena zutela proposamen guzti hauek. Aurrekontuak aberasteko helburu zindako ekarpenak zian, eta behar bezala balaratu eta aztertu gabe gelditu diala uste deu. Oposizioan lana alde batea utzi dela uste deu. Zuek behin eta berez esan diguzue, gure baieskuan truke soilik ingo zenituztela aldaketak. Gure abstentzioak ez dizuela balio. Txuria edo beltza inaxok esateon bezala, grisak bentzat ez zula balio emateu. Baina guri balio zigun, guk proposatzen ditugun aldaketa batzuk onartuz gero, herritarran bizikalitatea hobetuko dela uste deulako. Eta hau da ulertzen ez deuna, aldaketa horietako batzuk egokiak ikuste zenituela uste deu, eta baiezko baten truke aldatzeko presinatela emateu. Alegia, herritarrentzat hobekuntza bat zirela onartzia ikusi zenuen. Zergatik ez dituzue orduan txertatu, gure bozka zein dan alde batea utzita, bai esan, ez esan edo abstentzioa egin. Hau esan da, gure proposamen batzuk zein izan dian azaldu nahi deu, herriai azaldu nahi deu batez ere, ze gaur emendakinik ez dugu aurkeztuko udalbatzar honetan ikusi deulako ez dela onartuko bat erez. Alde batetik, etxebizitzan inguruan indako proposamena eta zitzein nahi deu. Alde batetik eskatu deu, etxebizitza gutxak alokairura biratzeko plan bat itia. Bigarren, zona tentsionatu izendatzeko neurri espezifikoen plana aurrea eramatia eta horrela ea zona tentsionatu zarautz izendatzeko ahalbideratzen deun. Eta azkenengo jarduera ekonomikoak etxebizitzatik beko lokaleta pasatzeko diru laguntzak eskatzen genituen. Bigarren blokean, berdeguniak eta ingurumenan hobekuntzakin lotutako eskaerak diazkau. Adibidez, Salberdineko iparraldia berdetzeko plan bat eskatu genuen. Gaur egun, hormigoi ez beteta dagoen Salberdin, eta horrekin lotuta hegoaldian ere berdegune batzuk gehiago jartzeko eskatu genuen. Eta bestetik, Amalur Parkia, proiektu bat idazteko eskatze deu. Herritarrak parte hartzean argi adierazi zutelako, zelaiaz gain, zuhaitzak eta itzala ere beharrezkoa zala. 3 diagnostiko ezberdin ere eskatu ditugu. Alde batetik, kultur eraikinak eta kultur ekosisteman diagnostikoa. Iruditze zaigulako benetan, zarautzen kultura nola daun ikusi beharra dakaula, eta bertako eraikinak nola dauden jakin beharra daukaula. Beste diagnostikoa, turismoaren diagnostikoa izan da. Zarautz dakigun bezala, turismoai oso lotuta dago, eta herritaren egunerokotasunean eragin zuzena daka. Esan dezakezue, entzun izan deulako, turismoak inongo arazoik ez dula sortzen zarautzen, baina hala izango balitz, eta gu ez gaude ados honekin, aurre hartu behir diola uste deu, berandu ez erreakzionatzeko. Turismoaren inpaktuan neurtuko duen azterketa zorrotz bat berdeula garbi dakau, dimentsioan hitzekoa eta datuetan oinarrituta. Hobetu beharreko arlo guztiak identifikatzeko. 3. diagnostikoa zaintza diagnostikoa izan da. Zarautzeko zaintza sisteman egungo egoera argia ikusteko argazki partekatu bat itia beharrezkoa ikuste deulako. Gaur ditugun beharrak eta erronkak identifikatzeko. Diagnostiko honek baliabideak eta zerbitzuak birplanteatzeko aukera emango igulako. Eta gizarteak jasaten duen eraldaketa etengabeei modu eraginkorrean erantzuteko pausoak diseinatzen lagunduko digulako. Eta inbertsio ezberdinei lotutako hainbat proposamen ere inditugu. Alde batetik, erdigunea oinezkotzeko amaitzeko eskaera indeu. Herriko erdigunean, kotxea gutxitu eta ingurumena hobetu behar dela iruditze zaigulako.
Oinezkontzako guneak herritarren bizi kalitatea hobetzeuelako eta merkatari txikiak indartzeitulako. Hasita dago oinezkotzea amaitzeko partida bat eskatze genu. Bestetik, aurparkiak eta pilartxoneko estalpia iteko eskaera bat indeu. Zarautzen bere garaian aurparke ezberdinak berritu zean eta oraindik Martinene eta ikastolakoak berritzeko daude. Eta gaina urtetan parke bat iteko aurreikuspen bat badaola esan dan hortan, irutze zitzaigun 3 parke hauen lehentasunak ematia beharrezkoa zala. Eta bestetik noski pilartxoneko estalpia urte askotan aipatu den estalpe hau iteko partida bat eskatu deu. Gainera, hileta zibilak iteko gune bat egokitzea ere proposatu deu. Herritar guztiak eskubidea dakalako beren baliokin bat datorren agur bat izateko. Horregatik eskatu deu udal lokal bat egokitzatzeko hileta zibilak ahal izateko. Herrian itzagea eta aniztasun hori errespetatu berdala uste deulako. Eta azkenik, progresitateakin lotutakoa. Progresitatean lankentan landuko duen langile bat kontratatzeko eskatu deu. Ordenantza fiskaletan progresitatean alde agertuga behin eta berriz, eta horretako langile bat eskatze deu. Progresitateak herritar guztien aukera berdinak ematia dakarrelako, eta horretak sakontzeko baliabideak berditugulako. Hau dena esan ondoren, uste deu 52 milioi eta erdiko aurrekontu baten milioi eta erdiko aldaketak egingarriak proposatze genitula. Eta horrela modu arduratsuan jokatu deula. Eta garrantzitsuena irutze zaigu zarauztarren bizikalitatea hobetzeko aldaketak ziala. Baina lehen esan bezala bat bera ere ez da onartu. Aurrekontu hauek ez dira soilik zenbakiak, baizik eta herritarren etorkizunek buruzko erabakiak dira. Eta hasierara itzuliz, aurrekontu hauek zuen kabuz aurrera ateratzea dakazue. Nahikoa zeate eta garbi dago gurekin borondateik ez daola negoziatzeko. Eta aurten ere bai holaxe izan da. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Garazi, Garbine, arratsaldeon lehen txandan zure daita. Eskerrik asko Xabier, arratsaldeon guztioi. 2026ko onartzera goazen aurrekontua, 42,5 milioiko aurrekontua da, hemen aipatu den moduan, eta beraz, kopuruei begira aurrekontu garrantzitsua. Aurrekontuaren bi ezaugarri nabarmenduko ditut, anbizioa eta zuhurtzia. Eta kontrajarriak direla diruditen arren, ez da hala, oinak ondolurrean inguratuta, begirada luzez egindako aurrekontua delako. Anbiziotsua da, zarauztarren gaurko eta biharko beharrei erantzuna emateko apustu sendoak egiten dituelako. Baina apustu horiek ez ditugu nola hala egiten, zuhurtziaz egiten ditugu. Udaleko departamentu guztietan lanketa serio bat egin ondoren, udalaren gastuak ahalik eta eraginkorrenean kudeatu daitezen. Horren adibide dira, azaroan ohiko osoko bilkuran onartu genituen udal eraikinen garbiketa zerbitzua esleitzeko plegu berriak baliabideen eta beharren azterketa sakon egin ondoren, langileen hitzarmen berriak jasotzen duen igoera albidetzen duena zerbitzuaren eraginkortasunaren bidez gastuak orekatuz. Gehien igo diren gastuak hain zuzen ere dira lehenengo kapitulua langileen gastuak eta bigarren kapitulua ondasun arrunten eta zerbitzuen gastuak. Bietan ere arrazoi nagusia da langileen soldaten eguneratzea. Baina esan bezala, igoera horiek orekatzeko lanketa serioa eginda azken urte honetan Zarauzko udaleko departamentu guztietan. Gastu politiken sailkapenari dagokionez, herritarren kezka eta interesekin bat egiten du aurrekontu honek. Aurreko urteetan bezala gizarte politikek eta kulturak leku nabarmena daukate aurrekontuan. Gainera, sarrera arrunten 0,7% garapeneko lankidetza gastuetara bideratzeko konpromisoari eusten diogu. Gure konpromiso estrategikoarekin lerrokatuta dagoen aurrekontua da gainera. 2015-etik egiten ari garen lanari jarraipena ematera bideratuta baitago. Zarautz, 2030 plan estrategikoa ardatz hartuta eta agintaldi planean hartutako konpromisoak betetzera bideratuta. Azken hamarkadan egindako lanak emaitzak izan ditu. Gure herriak izan duen hobekuntza orokorrak zarauztarren bizi kalitatean eragin zuzena izan du. Eta agintaldiaren amaiera bitarte ere izaten jarraitzeko helburuarekin egindako aurrekontua da. Bestalde, besteak beste, amilubein egindako kudeaketari esker, gure finantzak audimen egoera honak inbertsio garrantzitsuak inbertsio garrantzitsua aurre egiten jarraitzeko aukera emango digu.
11 milioitik gorako inbertsioak jasotzen ditu aurrekontu honek. Guztiak ere, Zarautz eta zarauztarren bizikalitatea hobetzera bideratuak. Eta batzuk aipatuko ditut. Zarauztarron ondariaren zaintzaren eremuan, Santa Clararen egokitzapena da proiektu nagusia, 4 milioitik gorako proiektua eta 3 milioi diru laguntzen bidez finantzatuko ditugunak. Klima aldaketari aurre egiteko ere, urban klima proiektua daukagu munua inguruan, hor ere diru laguntza garrantzitsuekin. Eta testu inguru aprobetxatuta, urban klima proiektuan baitan munuan interbentzio bat egingo dela aprobetxatuta, munuako zoladura aldatzeare erabaki dugu, egoera kaskarrean dagoelako, eta inguru guzia berrituko da horrelaxe. Hortarako ere, 450.000 euroko partida bat jasotzen du aurrekontu honek. Eta ez da izango hau berrurbanizazio bakarra, Arestik kalea ere berrurbanizatuko baitugu, eta horretarako bideratuko ditugu 780.000 euro. Aurten eginda hain zuzen ere proiektua, eta datorren urtean gauzatzea aurre ikusten dugu. Jasangarritasunaren eremuan, argiteria publikoa hobetzeko eta eraginkorragoa egiteko 400.000 eurotik gorako inbertsioa egingo da, eta zarauztarrentzako azpiegiturako hobetzeko, lehen aipatu diran batzuk, kiroldegian estalkiaren konponketa adibidez, padelpistak Astin, aur parkeak ere berrituko dira, Inurritza jubilatuen elkarteko igogailua ere gauzatuko da datorren urtean, eta aipatu da baita ere aparkalekuak egokitzea, bai Abendainon eta bai Astin, Abendainon gaur egun autokarabanek erabiltzen, kanpoko autokarabanek erabiltzen duten eremu hori pixka bat konponduko da, eta Astin aldiz autobus elektrikoen kargagailuak dauden eremuan, egokituko da aparkaleku bat bertako autokarabanentzako eta bertako kamioientzako, besteak beste. Udal brigadaren pabiloia berritza ere jasotzen du aurrekontu honek, gogoratu behar dugu, Zarauzko autobus estazio berria posible egingo duela udal brigadaren leku aldatzeak. Eta hegoaldean erosi genuen pabiloia egokituko dugu udal brigadaren beharretara. Baina epe luzera begirako apustu estrategikoak ere jasotzen ditu aurrekontu honek. Apuaren berrikuspenaren aurrerapena, 150.000 euro, eta Astiko kirol eremua handitzeko lursailen erosketa, hau 4. puntuan gaur izango dugu izpide, eta hemen jasotzen ditu, 2026an 160.000 euroko partida, eta 2027 urterako 1.440.000 euroko kreditu konpromisua. Ez naiz hasiko EAJaren ardurapekoak diren departamentu guztietan egiten direnak aipatzen, bestela gehiegi luzatuko nintzatekelako. Udal gobernuak ahalegin handia egin du, beraz, aurrekontu honen prestaketan, eta bere onarpenak aukera emango digu zarauztarren ongizatea eta zerbitzuen kalitatea hobetzeko. Martxan ditugun proiektu estrategiko nagusi aurre egiteko. Eskerrik asko Garbine, lehen txanda amaituta, bigarren txandari ekingo diogu, Inazio, nahi duzunean zure deita. Mi esker, arratsaldeon berriro. Hasineko nuke pixkat erantzuten EH Bildui esan duenean aurrekontuak hasineko momentuan aurkeztu ditugula eta ez duela demorik izan hortaz hitzaiteko. Eta hori ez da egia. Aurrekontu ez hitziten ezeginan azaroak 6an gaur amenduak 4 da, ia bete ukideu, bertan akordio batea iristeko. Ez da demora kontua izan, baizik eta borondate falta. Alde batetik, bestetik, nik hori ez da jarriko megainean. Baina bai, demora ez dela izan eskusa bat hortaz iristeko. Gobernuan, EAJak eta PSek gehiengoa dakau, hori garbila da. Baina guk esan genuen nahiko zuekin akordio batea iritsi, gaur ez ginen hemen egongo. Abenduan ez ginen egongo, ezoiko udal batzar bat iten aurrekontuak onartzeko. Azaroan onartuko genuen, alik eta azkarren, edo lehenago, eta hemen etzan ezer gertatuko. Onartuko genitun, gure proposamenakin, gobernuko akordioakin, eta hori ez da hola. Orduan, gaur hemen eotia, eta justifikazio bat, hori ere gezurra dela esateko. Zuek dio zuen proposamenak, gure ustez guk honeak arri duen aurrekontu hau da aurrekontu honena. Zuen proposamenak sartziak ez ditu aurrekontuak hobetzen. Iteitue, zuen ganatu. Zuen iritzia
ere bertan sartzeu. Baina gure ustez argi eta garbi, zuen proposamenak ez ditue aurrekontuak hobetzen. Guk gaur honeak arri duen aurrekontuak, gobernu honek usteun aurrekontu honenak. Eta baita ere esan behar da, jendia eslarritzeko, zuek esan dituzuen proposamenetatik asko ere aurrekontuan ere sartuta dazkaula. Naiz eta partida espezifiko bat ezeon, zuek nahi dezuen bezala. EH Bilduk esan du ez deula akordioek lortu, edo ez deula nahi izan, eta hori demostratu deu, ez dela egia, hori da zuen gaurko mezua, baina ikus dezaun datuak zezateuen. Aurkeztu dituzuen zuzenketak aurrekontu osoan 1%, 2% inguru ordezkatzeue. Ez 1%, ez 1%, ez da 1% 1%, Eta hemen dago galdera nagusia, zera ustarrak ulertzeko modukoa izango ana. Benetan 1% edo 2% horregatik bozkatuko ezuela aurrekontuan aurka. Zuek aurrekontu honen 1,88ekin ados zaudetela esan dezue. Orduan, alare 1,2 hori ez adostiakin nahikoa da ez esateko. Zuek ez esko automatikoan zaudete jarrita. Ez da aurrekontu hau ez delako ona ez. Zuek gobernu ontako kolorian aurka zaudetelako da. Eta guk arkia dakau. PSek aurrekontuan 100% daka buruan. Ez gure zatila bakarrikan edo gure proposamena bakarrikan baizik eta gobernuaren aurrekontua. Horregatik lortu ditugu akordioa gure artean eta horregatik defenditzen ditugu aurrekontu hauek. Guk ez dugu eskatzen 100% ados egotia. Eskatze duena da herritarren onura guztian gainetik jartzia, kolorian gainetik jartzia. Eta zaraustarak behingoz erdian jartzia. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Inaxio, bigarren txandan, grazin, zure daitza. Alde batetik aipatu ezu denbora soberan euki deula, hilabete bateko epe honetan sartuta. Irutzea guztuek hasiera batean beti informazio asko dakazuela, udara aldian departamentu bakoitza haste dela bere lanketa batzukin, udara ondoren, barkatu aurrian ez, udara ondoren departamentu bakoitza haste dela azterketa egiten eta zuek informazio bakoitza dakazuela. Guk eskatze deu baita ere departamentu horietako informazioa elkarbanatzen jarraitzia. Hau da, pixkat elkarlan bat sustatzea. Badakigu elkarlan hau oso zaila dela eta bileretan ikuste da, nik zuk aipatu dituzu koloriak, nik koloriataz aparte esango nuke norabidea, aipatu ezula baita ere, norabidea bat markatzeu aurrekontu hauek eta gun norabide horiekin ez gaude ados, horregatik bozkatuko deu kontran. Norabidea bea ez dalako ados. Aipatu ezu baita ere, aurrekontuak 1%, 2%, 1,3% edola, aldatzeko emendakinaak ditugu, edo aldaketak proposatu ditugu batzordetan, eta hau 100%tan junda hola da, baina norabidea behiratze baezu ez dakaser ikusirik. Baita ere, aipatu ezu, partida bakoitzan barruan jasota daudela, guk eskatu ditugun gauza batzuk, baitu zerresa zan, benetan eskatu deuna aplikatzia, eta igual gure abstentzioare bai ongo litzake. Hori ere bai, guk mai gainean jarri genuen bileran. Ez genula esango, zein izango zen gure boska, zenbat onartzen zenituenan arabera, gure bai negoziatzeko presta saldu ginelako, eta ez gaudelako, zuke aipatzezun, ez esko horretan. Irute zait, bilereta jungeala benetan gure proposamen argiakin, garbiakin, eta negoziatzeko prest. 1,5 milioi 1,800,000 inguruko aldaketa batzuk proposatu diala, alde batetikan konpromiso batzuk eskatzeziela baita ere idatziak izatea zekaenak, eta hoiek ere ez diala onartu. Orduan, ez da bakarrikan ikusten hemen diru kontua eta zitzeiden, baizik eta konpromiso batzuk gurekin hartzeko kapasak ere ez aztela ikustea. Orduan, noski, norabide horrekin ez gauden ez ados, kontraboskatuko du. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri garazi, eta bigarren txanda amaitzeko, Garbine, zure daitza. Eskerrik asko, Xabier. Bueno, hemen aipatu den bezala, naiz eta udal gobernuak gure aurrekontua aurrera ateratzeko nahiko babes dugun udal batzan, saiatu gea EH Bildukin adostasun batera iristen. EH Bilduren proposamenak jaso genituen eta baita aztertu ere eta ez zaigu iruditu gure aurrekontu proposamena hobetzen zutenik oro har. Hala ere, horietako batzuk onartzeko aukera ikusten genuen, beti ere aurrekontua aho batez onartzeko baldintzarekin. Izan ere, uste dugu politikan konsentsuz eta aho batez hartzen diren erabakiek badutela balio bat herritarrentzako eta merezi duela horretan saiatzea eta saiatu gea. Baina aurrekontua aho batez onartzeko EH Bilduk eskatzen zuen bere proposamen guztiak onartzea eta beraz ez da posible izan.
Aurrekontuak azken momentuan jaso eta denbora kontua jarri dezute hemen mailan gainean, negoziak eta arrakastatsua ez izatean ondorio, eta nik esaten dizuedana da, kontua ez dala denbora, kontua diala proposamenak. Itxurakeria leporatu diguzue, eta itxurakeria zer da guk zuenak ez onartzea, edo zuek onartu nahi ez izatea, denak onartu ezkero etzen utekela gure aurrekontua onartuko. 18 emendakin zehatz egin dituzuela esan dezu, momentu jakin batian, eta gero esan dezu emendakinik ez duzutela aurkeztu pleno hontarako. Eta halaxe da, zuenak ez dialako emendakinak, izan dira proposamenak. Hemen ekarri batzen dituzte 18 proposamen horiek, segurazki kontu hartzaileetatik esango zitzaizuen etzala posible emendakin horiek edo proposamen horiek bozkatzea etzielako egokiak. Eta proposamenak onartzea edo ez onartzea, guk daukagu hemen erantzukizun dena. Guri iruditze balin bazaigu zuen proposamenak ez diotela ekarpenik egiten gure aurrekontuai, zuek esaten dezute gure aurrekontua hobetuko luketela zuen proposamenek, zuek egin behar dezute esfortzu bat zuen proposamenen bat gure aurrekontuan txertatzeko iruditzen zait. Guk ez geneukan aparteko interesik, ez zitzaigulako iruditzen zuen proposamenek gure aurrekontua hobetzen zutenik, zuen iritzia balin bada zuen proposamenek gure aurrekontua hobetzen dutela egin esfortzu bat. Eta baiezko baten truke, txertatu genitzake batzuk. Zuen abstentzioak ez digula balio esaten dezute, ez digu balio. Ez digu balio, iruditzen zaigu guk onartzen balin baditugu zuen proposamen batzuk, zuek aurrekontuan busti egin behar dezutela, eta aldeko bozka bat eman behar dezutela. Eta emendakinetan edo proposamenetan sartuko naiz. 18 proposamen zehatz horietatik erdiak dira planak, diagnostikoak eta balorazioak, eta gu beste fase batean gaude. Gu ez gaude planak, diagnostikoak eta balorazioak egiteko, gu gauzak aurrera eramaten egia momentu enten, udal gobernu enten. Ulertzen dut zuen posizio politikoa azaleratzeko proposamen batzuk izan diala, baina lanketa etzaigu iruditzen nahikoa izan danikan. Beste adibide bat, aurparkeak egiteko partida bat daukagu, eta zuen proposamena izan da partida hori 3 banatzea eta 3 aurparke zehatz ezartzea. Ezakit ze ekarpen egiten dion honek aurrekontu bati kudeak eta zailtzea baino. Normalian esleipen batian ateratzen dialako aurparkeen lanak. Segurazki hor jasota dauden zuen proposamen horietako batzuk 2026an aurrera aterako dira, baino ez 3 partidatan hola sartu dialako. Oinezkotzeak amaitzeko 500.000 euroko partida bat proposatzen zenuten. Inoldik inora ezin da nahi izan, nahikoa esaten zenuten erdigunearen oinezkotzea bukatzeko. San Francisco, Herriko Barra eta puntu suspensiboak. Ez dakit izangoa Santa Marina, kontuan hartuta 2026 aurrekontuan daukagula berrurbanizazio proiektu bat Arestikalean 800.000 euro ia balio dituna, 500.000 eurokin ezer gutxi egin daiteke oinezkotzea bukatzeko. Eta, beste proposamen batzukin, bazeon negoziatzeko aukera, noski baietz, txertatzeko modukoak dian kontuak bat zeuden, adibidez, gure hauteskunde programan, EAJaren hauteskunde programan jasota dagoen Pilartxoeneako parkearen estalpea. Eta hori gaina, espero dezagun, gerakinarekin egiteko aukera izango degula. Baina denak onartu behar hortan, ez da posible izan akordio batetara heltzea. Eta proposatu dituzuen batzuk egingo dira, lehen esan duten bezala, gaur onartuko dugun aurrekontuarekin. Bestalde, zuen proposamenek ez zioten eragiten aurrekontuaren zati handienari, Inaxok aipatu duen bezala, osoko zuzenketarik ere ez dezu aurkeztu, ez dizuet eskatuko baiezko bat, baina uste dut abstentzio bat emateko eragozpenik etzen dutekela izan behar.
Eta 2006-erako aurkeztu dugun aurrekontu honek gaurko eta etorkizuneko zarauztarren beharri erantzuten dielako. Kalitatezko zerbitzuak bermatzen ditu, berriz ere izaera soziala duen aurrekontua da nabarmen, epe laburrean gauzatzeko inbertsio garrantzitsuak jasotzen ditu, zarauztarren berehalako beharrak asetzera datozenak, Santa Clara, urbanizazioak, gaur parkeak, argiteriaren eraginkortasuna, kirol instalazioetan hobekuntzak, eta etorkizunerako mugarri izango diren inbertsioak ere jasotzen ditu. Hasiko kirolgunearen handipena eta nola ez Zarauzko hiri antolamenduko plan orokorraren berrikuspena, etorkizuneko zarautzen oinarria jarriko dituena. Gaurko, biharko eta etziko zarautzi bai esaten diogu, eta aurrekontu honekin bai hori errepikatuko dugu. Eskerrik asko Garbine, eta honekin bozkatu egingo dugu lehenengo puntu hau. 2026 urterako aurrekontu orokorrari hasierako onespen ematearen aldeko bozkak 12. Aurkako bozkak 9. Onartu egiten da. Bigarren puntua. 2026 urteko plantilla organikoaren hasierako onespena eta lanpostuen zerrendaren aldaketaren onespena. Amaia, mesedez. Giza baliabideetako arduradunaren 2025ko azaroaren 21ko txostenean azaldutakoaren arabera, 2026ko plantilla organikoa onartu eta giza baliabideak kudeatzeko urteanitzeko plana eta 2025ko lanpostu zerrenda aldatu beharra dago. Aldaketa horiek 2025ko azaroaren 21ko esoiko negoziazio mailan negoziatu dira. Horiek horrela, ikusita espedientean dagoen dokumentazioa eta antolakuntzako informazio batzordeak irizpena eman ondoren, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du lehenengoa. Onespena ematea Zarauzko udalaren giza baliabideak kudeatzeko urteanitzeko planaren lehenengo aldaketari. Bigarrena, onespena ematea Zarauzko udalaren 2026ko plantilla organikoari. Hirugarrena, onespena ematea Zarauzko udalaren 2025erako lanpostuen zerrendaren aldaketari eta berau Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea, xehetasun hauen arabera. Programa berezitako gizarte langile lanpostuko dotazio bat gehitzea. Bigarren mailako ofizial igeltxero lanpostuko dotazio bat gehitzea. Administrazio orokorreko teknikari klasei dagozkien lanpostuei titulazioa aldatzea. Plantilla organikoa agenda aurrean jartzea 15 egunez Gipuzkoako aldizkari ofizialean iragarkia argitaratuta. Epe horretan interesdunek espedientea aztertu eta egoki iritzetako erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Epe hori igarotakoan alegaziorik aurkeztu ez bada, plantilla organikoaren hasierako onespenaren erabakia behin betikotzat joko da. Eskerrik asko Amaia, txanda zabalduko dugu. Jesus, lehen txandan zure daitza. Kaixo, arratsalde on denoi. Bueno, aurreko puntuan, aurrekontu bat ordaindu baldin badugu, aurrekontu hori gauzatzeko ezinbestekoa da orain onartuko dugun puntua. Hain justu, Zarauzko udala osatzen duten lan taldearen plantilla eta RPTA. Eta udal gobernu honek azken urteetan egin duen bezala, esfortzu oso garrantzitsua egiten nahi da udal plantilla honen egoera egonkortzeko eta alden heinean baita ere herritarrei eman behar diegun zerbitzua aldan eta honena izateko ezinbestekoa da pertsona osatutako lantalde bikain bat izatea. Eta ibilbide hori egiteko oraingoan aipatu nahi dut plantilla honetan beste 2 plaza sortzen direla. Eta hori berri ona da. Negoziazioen baitikan pasatu zen, eta langileen ordezkari guztiek ere, beraien, posa azaldu zuten, azkenean 2 programa zirenak, besteak beste bat zuzenean zaintzarekin lotutakoa, gizarte zerbitzuetan beste gizarte langile bat egongo da, programa berezitara lotuta, da besteak beste zaintzako programak izango dira, eta bestea, azkenian, denoi gustatzen zaigu, Zarautz garbi eta txukun bat izatea, eta horretarako ere udal brigada indartuko dugu, 2. mailako beste ofizial ieltsero bat, ere leno programan zegoena
egonkortuta eta plaza sortuta. Beraz, diru kontuak garrantzitsuak dira, baina gero ezinbestekoa da lantalde bikain eta pertsona arduradunez osatutakoa izatea eta horren alde ere bultzatzea. Beraz, denoi eskatzen dizuet, baita ere, kasu honetan, zuen aldeko bozka, plantilla eta RPT hau onartzeko. Eskerrik asko, Jesus. Bigarren txandarako aukera zabaltzen dut. Bozkatu egingo dugu. Beraz, bigarren puntua. 2026 garren urteko plantilla organikoaren hasierako onespena eta lanpostuen zerrendaren aldaketaren onespenaren aldeko bozkak, 21 aho batez onartzen da. Hirugarren puntura heltzen gera, Zarautz Lur Udal Sozietateko 2026 garren urteko plantilla organikoaren hasierako onespena eta lanpostuen zerrendaren onespena. Amaia, mesedez. Zarautz Lur S.A. Hirigintzako Udal Sozietateak 2026 garren ekitaldirako plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aurkeztu ditu. Administrazio Kontseiluak 2025ko azaroaren 26an egindako bileran onartu zituenak. Orain, udal batzarrak onar ditzan. Hori ikusita eta antolakuntzako informazio batzordeak aurrez aldeko irizpena eman ondoren, udal batzarrak aho batez edo gehiengoz honako hau erabakiko du. Lehena, Zarautz Lur S.A. Hirigintzako Udal Sozietatearen 2026 garren ekitaldirako plantilla organikoari hasierako onespena ematea. Bigarrena, Zarautz Lur S.A. Hirigintzako Udal Sozietatearen 2026 garren ekitaldirako lanpostuen zerrendari onespena ematea. Hirugarrena, plantilla organikoa jendaurrean jartzea aurrekontuekin batera eta legez bete beharreko izapideak betetzea. Plantilla organikoa 2026 bertan dakazute xedapen honen detaile. Eskerrik asko, Amaia, txanda zabalduko dut. Jesus, lehen txandan, zure daitza. Bueno, lehen azaldu duan bezala, Zarautz Lurre ere badakizue beste harri garrantzitsua dela, nolabait Zarauzko udalaren tresna bat garrantzitsua dela, eta oraingoan ere, han dauden bi pertsonen lanpostuen zerrenda eta RPTA onartzera gatoz. Beraz, hemen ere berdin, zuen aldeko bozka eskatzen dut. Bigarren txandarako aukera, bozkatu egingo dugu beraz, hirugarren puntua. Zarautz Lur Udal Sozietateko 2026ko plantilla organikoaren hasierako onespena eta lanpostuen zerrendaren onespenaren aldeko bozkak, 21 aho batez onartzen da. Eta honekin, gaurko gai zerrendako, laugarren eta azken puntuari helduko diogu, Astiko kirol ekipamendua handitzeko sakon eta baserriko lurrak eskuratzeko hirigintza hitzarmen proposamena eta jendaurrean jartzea. Maia, mesedez. Goikoetxea Arrezabal Anaia Arrebek udalarekin negoziatu ondoren hirigintza hitzarmen baten proposamena aurkeztu dute. Hitzarmenak bi gai jorratzen ditu. Batetik, lur horietan kirol ekipamendua handitu ahal izateko eta baserri eraikinaren orubearen sailkapena aldatzeko onartu behar den hirigintza antolamendua. Eta bestetik, hirigintza antolamendu berria onartu ondoren zer baldintza bete behar diren udalak lursail horiek erosteko. Aurkeztutako testuari aldaketa formalak egin zaizkio. Hirigintza eta ingurumen departamentuak txosten egin ondoren eta lurzoruari eta hirigintzari buruzko 2/2006 legearen 7. xedapen gehigarrian xedatutakoaren arabera, udal batzarrak aho batez edo gehiengo honako hau erabaki du. Lehena, jendaurrean jartzea Zarauzko udalaren eta Goikoetxea Arrezabal Anaia Arreben artean sinatu beharreko hirigintza hitzarmenaren proposamena. Proposamenaren testu osoa Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko da. Jendaurreko epea 20 egunekoa izango da argitarapen horretatik kontatuta. Barne kontrolaren 30/2018 foru dekretuko 13.2a artikuluan ezarritakoaren arabera, hitzarmena behin betiko onartzeko baldintza bat bete behar da. Hitzarmenetik eratorritako bete beharrak finantzatzeko behar adina kreditu egotea.
Hirugarrena, adieraztea hirigintza hitzarmena onartu ondoren honako baldintza hauek bete beharko direla ura sinatzeko. Sinatzaileak hitzarmenaren xede diren finken erregistroko titular izatea, udalak aldi berean bigarren klausulan jasotako prima ordaintzea eta zaporen aldaketa puntuala egiteko erabakia hartzea. Eskerrik asko, Amaia. Honen inguruko xedapen gehiago jasotzeko, hitz emango diot Garbine Oiarbideri, hirigintza zinegotziari. Garbine, nahi zunean. Eskerrik asko, Xabier. Hitzarmen honek helburu bikoitza du, batetik hastiko kirol ekipamendua handitzeko hirigintza arau bidea zehaztea, eta bestetik udalak lursailak eskuratzeko baldintzak ezartzea. Hirigintza arau bideari dagokionez, kirolgunea handitzeko beharrezkoak diren lurrak gaur egun lurzoru urbanizazioen gisa daude sailkatuta, eta gainera esku hartzeak asti eremua 50%tik gora handitzea dakar. Beraz, egiturazko aldaketa baten beharra du eta hori egiteko tresna egokia da plan orokorraren aldaketa. Plan orokorraren aldaketa horretan, aintzat hartuko da baita ere, sakon eta basarriak bere lur sailen zati handiena galduko duela, eta izaera berria eta kokapen aintzat hartuta egokia da hiri lurzoru finkatu gisa sailkatzea. Lurren eskuratzeari dagokionez, udalak erosi beharreko lursailen azaleraia 25.000 metro kuadrokoa da, salerosketaren prezioa tasazio bidez ezarri da, 1.600.000 euro, eta ordainketari dagokionez 110.000 euro salerosketa gauzatzeko hitzarmen hau sinatutakoan egingo da, eta gainerako zatia plan orokorraren aldaketa puntuala behin betiko onartzen denean ordainduko litzateke. Hauxe da labur hitzarmen honek jasotzen duena. Eskerrik asko, Garbine, txanda zabalduko dugu. Inazio, lehen txandan zure da ditza. Bai, labur. Gure ustez aukera handi baten aurrian gaude, sakon eta baserriko lurrak erostia. Zarauztarrentzat beharrezkoak dian kirol instalakuntzak handitu eta hobetzeko aukera paregabea dakau. Eta gu posi gaude. Hau ez da izango etxe barruan indako proiektu bat. Hau Zarauztarrekin indako proiektu bat izangoa. Eta behekin inberdo. Herritar eta kirol eragile guztiekin. Maiz honetatik hasi, EAJ, EH Bildu eta PSE, eta kirol eragile guztiekin batera indako proiektu bat, izan behar du. Eta hori da gure ikuspegia, eta hori da gure plangintza. Ez dago ezer zehaztuta, behar ezberdin asko daude mai gainean, eta horregatik, eskua luzatzeiet, eragile danei bertan parte hartzeko ahalik eta proiektu egokiena izateko. Beste gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Inazio. Jon, arratsaldeon, lehen txandan zure da ditza. Bai, arratsaldeon danai. Hain bozkatzea guazen hitzarmen proposamenan baitan, hainbat azalpen eman nahiko genituzke, hitzarmenan izenburua oinarri hartuta. Izenburuak honakoa dio, hastiko kirol ekipamendua handitzeko sakon eta baserriko lurrak eskuratzeko hirigintza hitzarmen proposamena. Izenburuan bertan 3 gai ezberdinatea ditzakegu, honakoak esateako, alde batetik lurrak eskuratzea, bestetik hastiko kirol ekipamendua handitzea, eta 3. hirigintza hitzarmena. Eta hauetan banaka azalpena emango dut gure iritzia mai gainean jartzeko. Lurrak eskuratzei dagokionez EH Bildutik askotan aipatu izan deu udalaren jabetzara pasatzeko lurreskoetak positibotzat jotzen ditugula. Udalak bere jabetzako lurrak izatian, herriarentzat onuragarri izan daitezken prozesu edo ekimen ezberdinak abiaraz ditakelako. Esaterako, naturgune bat bestea eta ingurua natural mantentzea, herritarrek egunerokotasunean erabiltzeko lurrak lortzia, edo aurrera begirako antolamendu baten aurrean promotore pribatuen menpe egon behar izatea garapen urbanistikoak egiteko. Baina erosketa hauek edozein modutan egitearen aldeaz gaude. Hastiko lurra hauen kasuan, landalurra eskuratuko genuke, gune berde bat. Eta gainea datozen hamarkadetan gune honek izan dezaken garrantzia ere kontutan izan beharko genuke. Gaur egun, uholde arriskua duen eremua da jada eremu hau. Eta aurrera begiratzen badugu, eta klima aldaketa aintzat hartzen badugu, gune guztia euri uholde, ibai uholde zein kostaren igoaren ondorioz, uholde garritasuna areagotuko duen azterketa jada badaude. Eta horrek, natural mantenduz, beste hainbat eremuri uholdagarritasuna jeistea ere suposatuko luke. Eremunetara bideratuko baitira ur fluxo guzti horiek. Bigarrengo puntua, hastiko kirol ekipamenduari handitzari dagokionez, gai honetan gure iritzia ez da insinplia izenburuan agertzetan bezala. Hasti, egun kirolgune bat da bai, eta datozen hilabetetan aldaketa garrantzitsu bat izango du. Belar naturaleko futbol zelaia, belar artifizialez ordezkatzea zuzen. Honek aukera asko zabalduko dizkio Zarauzko kirol elkarteko futbol sailari bertan egunerokotasunean jarduteko.
Sakonetako lurra hauetan astiko ekipamendua handitu behar den edo ez, eta nola ordea hausnarketa sakon baten bidez egin behar dela uste dugu. Eta orain urte batzutako ikuspegi batekin, orain arte iruditan genekan bezala. Hemen Inatxo bai epatu dula, lanketa guzti hau, zarauztar guztiekin egiteko intentzioa dagola, parte hartze prozesuarekin, eragile desberdinak, klub desberdinak, alderdi politikoak, eta hori positibo dat jode du baita ere, ikusteko zer egin beharko litzateken edo ez inguru horretan. Gaur egun planifikatuak dauden aldaketak gauzatu ondoren, hau da, belar artifiziala jarri ondoren, zein behar izango dituen herriak ez dakigu. Eta hortako, esan ditugun, lanketa guzti horiek edo prozesu parte hartzaile hori egin beharko da. Eta hortik, herriaren beharrak ondorioztatu beharko lirateke. Behin behar horiek identifikatzean ikusiko da, eremu hortan zerbait egin beharra daun edez, eta baita iteik daun edo ez. Baina gaur-gaurkoz lanketa hori egin gabe, eremu aukirolik zarakuntzak handitzeko erabilideko dela esaten ari zarete, eta guk ez dakau horren ikuspegirik oantxe bertan. Eta azken irakau, hirugarren puntua dela hitzarmena bea eta hitzarmen honen txostena, dokumentazioan da ona, erpin asko dituena, eta baita ondorio ezberdinak izan ditzakena herrirako. Lehenik eta behin, gaur egungo herriko antolamendu orokorreko plangintza aldatu beharko litzake, astiko kirolgune handitzeko aukera ematen duena, baldin eta beharra baldin badago, noski, hola ulertzeu, eta behin beharreko prozesuak egin ondoren. Beharroien txostenik gaur gaurkoz ez dakau. Bestetik, gaur egun landalurrak diren eremuan baserri bat dago, eta gaur egungo jabek baserriren jabetza eta 3.000 metro karratu inguruko partzela baten jabetzarekin jarraituko dute. Baina irigintza aldaketa partzial bat egin ondoren edo puntual bat, lur horiek hiri-lurzoro finkatu bilakatuko direla aipatzen da, eta naiz eta eraikinaren azalera eraikigarria mantendu, gehienez 8 etxe bizitza egiteko aukera izango dela zehazten da. Gure ustez lurrak behar badira edo udalak behar baditu, dagokion prezioan ordaindu behar dira, baina ez beste aukera batzuk ireki eta era arbitrario batean. Batez ere gure herriko beste hainbat landalurretan badirelako baserriak. Eta hauek segregazioak eskatu dituztenena ezezkoak jaso dituzte, landalurran daudela oinarrituta besteak beste. Kasu horietan ez zaila aukera ematen aldaketa partzialeki egiteko plan orokorrean, kasu honetan ordea bai. Eta hau egoera diskriminatorio bat dela uste dugu. Landalurretan baserri bat duenak eta udalaren interesekoak izan daitezken lurrik ez badu, ezin ditu lau etxe bizitza egin adibidez. Baina lurrak izango balitu eta interesgarria gainera, udalarekin negoziatu eta eraikinaren segregazio eresi halko luke lur horien truke. Eta ez zaigu bidezko iruditzen truke hau. Bestetik, hitzarmenean alde bakoitzak zein konpromiso ekonomiko hartzen dituen agertzen da, baita udalak behin hitzarmena sinatzen den momentutik egin beharrekoak ere. Kontua da, ez betetzeren bat gertatuko baldin balitz, nola biderazko den gaia ez dakigula. Hau da, udalak plan orokorra partzialki aldatzeko prozesua abia dezake, bai. Baina bidean oztopoak topatu ere bai. Eta agian beste erakunde batek atzera botarazi ere bai aldaketa hau. Kasu hortan ze gertatze da. Hitzarmean sinatzerako jarreteko fidantza galdu egiten da doitzuli, edo kalte ordainen bat gehiago suposa dezake honek. Gai guzti hauei buruz hitzarmean ez du ezer jartzen. Eta guztia horrela, etzegu hitzarmena bat bere orekatua iruditzen, ez zarauztarrentzat, ez zarautzentzat ere. Labur bilduz, esandako guztia, lurrak erostean alde gaude, lur horien erabilaren hausnarketa egitearen alde gaude, izan kirol erabilerarako, izan lehen sektorerako, izan aixialdirako, baina hitzarmen mota honen kontra gaude. Hitzarmen honek herritarren artean desorekak eta ezberdintasunak sustatzen ditu. Eta etxebitzaren kasuan, beste behin, eskubide izan beharko lukena batzuen privilegio izatera pasatzen da. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Jon. Lehen txandan, Garbine, zure daitza. Eskerrik asko, Xabier. Lehen aipatu dudan bezala, hitzarmen honen bidez, 25.000 metro kuadro inguru, bere ganatuko ditu udalak, egungo astiko kirolgunearen alboan, Zarauzko herriarentzako, kirol arloko azpiegitura garrantzitsua izango den zabalpena gauzatu ahal izateko. Urte luzez izan du udalak zabalpen hori esku artean, baina azken 5 urteotan eman zaio bultzada erabakigarria kirolgunea egiteko beharrezkoak diren lursailen erosketaren bidez. 2019an egintzen azterlanean oinarrituta, 2020tik udalak hainbat lursail eskuratu ditu, baina lursail handien eskuratzea ez orain arte posible izan. Orain, lanketa luze baten ondorioz, akordio hori lortzea posible izan da. Eta erosketa honek posible egingo du, aspaldian zarauztarrok amestu dugun asti berria, zarauztarren kirolerako zaletasunaren neurriko azpiegitura izatean. Behin hitzarmena sinatuta plan orokorraren aldaketa puntuala martxan jarriko dugu eta lanketa horretan bidea elkarrekin hasiko dugu, modu parte hartzailean, kirol elkarteekin eta herritarrekin. Zarautzen etorkizuneko kirol azpiegitura garrantzitsua izango dena hasi berria guztion artean egingo dugulako.
Eta EH Bilduk aipatutakoan arira, gauza batzuk argitukan nahiko nituzke, zalantzan jartzen du alde batetik, dagoen inguruagatikan uholdegarritasuna eta ingurumen inpaktua eta bar, horiek denak plan orokorraren aldaketa puntualian aztertuko dira, dagozkion txostenak egingo dira, eta hala badagokio onartuko da, eta ez badagokio ez da onartuko noski. Prozesu parte hartzailean erabakitzen dan edo eratortzen dan edo horrek proposatzen duna ere, plan orokorran aldaketa puntual hortan txertatuko da, noski. Eta zalantzan jartzen dezute, azpiegitura bea, oain belar artifiziala jartzera guatzelako futbol zelaian. Guk ez dugu zalantzan jartzen, guk iruditzen zaigu azpiegitura hori beharrezkoa dela, eta horren definizioan bai, herritarrekin eta kirol elkarteekin hitz egingo dugu. Beste alde batetik, baserria hiri lurzoru izendatzearekin diskriminazioa aipatzen dezute. Argi eta garbi dagoena da, baserri batek bere ustiapenerako lurra galtzen ditun momentuan eta hiri lurzoruarekin mugakide dagoenean, zentzu guztia dukala hiri lurzoru izendatzeko eremu hori baita ere. Ez luke izango zentzurik, baserria bera lurri gabe eta dagoen kokapenean egonda hiri lurzoru inguratuta hiri lurzoru ez izatean. Eta betetzen ez baldin bada zer gertatuko litzaken ez dakigula. Edozein erosketa aukera egiten den bezala, 110 aurreratzen da, eta gauzatuko ez balitz 110 hori erostea dijoanak galdu egiten du. Normala dan bezala eta ohikoa dan bezala. Ez genuke nahi ala izatea, noski, eta gure ahalegin guztiak egingo ditugu, asti berria egiteko, modu parte hartzailean aipatu dugun bezala, herriko kirol elkarte, kirolari eta herritar guztiei zerbitzu emango dien azpiegitura duen bat, eta gure beharrak asetuko dituena elkarrekin irudikatu eta egikaritzeko. Eskerrik asko Garbiñe, bigarren txanda zabaltzen dugu. Ignacio, zure da hitza. Bai, Garbiñek esan duenakin guztiz adoz. Azken finean, gobernu birikita dago, beti, prozesu parte hartzaile baten bidez, proiektua aurre eramateko ikusteko beharrak zindian, eta behar horien arabera baindako instalakuntza batzuk izateko. Ezer definitu gabe, gaur egun, ezer esan gabe, zer izangoan hori etorkizun batian, baino bai atedanak irikita, jende entzuteko, eragile ezberdina entzuteko, eta aldan emaitzan nuena izateko, hastiko handitze hori. Jonek esan duen gauza batzu erantzunez, esan dezue dagokion presioan ordaindu beharko litzatekela luzai honen erosketa, baina betikoan gaude, diruan nun dago, edo nondik ordainduko nuke hau guztian erosketa. Nostez men udalak zuhurtziaz jokatu du. Akordio honekin udalai etzaio beste hainbat milioi euro kostatuko hau dana erostea, eta kirol instalakuntza batzuk handitu izango ditugu, benetan presio egoki batean, eta gero proiektu egoki bat baita ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ignacio. Bigarren txandan, ez? Bigarren txanda bukatzeko, esan nahi dizuet, gaur dakarguna hasierako onespen bat dela, bere bide izango duena, eta hasierako onespen ontara iristeko lan asko egin dugu. Inbeste, 7 urte zeon gerala hitz egiten, adostasun honetara iritsi arte. Eta 7 urteko negoziaketaren ondoren, gaur dakargu hau, uste degulako zarautzentzat aukera aparta dela, aukera handi bat, Ignaciok esan du bezala, eta aukera hori beste behin ere ezin degula galdu. Beste tren bat pasatzen da. Kasu honetan autopista nahi bezu, edo trena ingurutik pasatzen delako. Gu trena hartzera goaz, beste behin ere. 2020 urtetik Zarautzko udalak asti udal kirolgunearen inguruan 8 lursail erosi ditugu, banan negoziatzen lurjabe guztiekin. Aurreko batean ere aurka bozkatu zenuten, horrelako
gai bat, erosketa bat bideratu genuenean udal batza honetan, orduan ere aurka bozkatu zenuten, eta guztira 8.300 metro erosi ditugu guztira, 33 jaberekin akordioak itxi ondoren. Orain lurjabe nagusiekin, esan bezala, 25.000 metro kuadro erosteko aukera daukagu, eta guk ez dugu utziko tren hori, ez diogu utziko tren hori ihes egiten. Zein dan inguru hori, lurroiek erosi behar ditugu, gaur egun futbol zelaien atzean dauden lurrak diralako, eta lurroiek daude oso ondo kokatuta, estrategikoki, urte luzez udal honek, eta ez da egia da guk 2019an aurkeztu genuela planteamendu bat, baina arkeologia pixka bat egin dut honen inguruan, eta partekatu nahi dut zuekin, pasa mesedez, partekatu nahi dut zuekin, 1987 urtean, batzuk etzinaten jaio gendikan, 1987 urtean, mai gainean zegon, solución 1, ordenación general. Eta hau Zarauzko udala landu zuen 1987 urtean. Ikusten dezute, 2019 urtean egindakoaren oso antzekoa dela. Alegia, lur hauek ez dira edozein lur estrategikoak dira astiren zabalpenerako. 1987, Inazio, zu jaio, baino, 9 urte, 11 urte leno. Orduan, arkeologia ariketa honekin zer esan nahi dut. Orduko udalbatzak bazeukala kezka hau, orduko alkateak bazeukala kezka hau, eta ordutik Zarauzko udalak herriari atletismo pista bat zor diola. Ze asko eta asko izan gera atletismoa praktikatu degunak herri honetan, eta beti esan zaigu, bai sakonetan egingo da atletismo pista. 1987 urtetik, ez da gure proiektua. Bazuek gaur esan dezute, ez dakizuela zein behar izango dituen astin Zarauzko herriak. Esate dizuet, Zarauzko udalak 1987 urtetik hontan badiardula, eta ordutik asko izan dira, kirol elkartetikan pasadiran arduradunak, kirol elkartetatik pasadiran eta pasageran kirolariak, eta azken urte hauetan, azken 10 urtetan, denekin hitz egitea tokatu zaigu, eta denek jakizue begionez ikusi dutela erosketa hau burutzea, eta beti galdetu izan diate nola diejoaz negoziazioak. Ze azaldu diegu, negoziatzen ari ginela, presari gabe, gure negoziatzeko era da, Santa Clara konbentua negoziatzen 5 urte pasa genitun, eta unea iritsi zanean, naturalki erosi genuen, tren hori pasa zanean, hartu genuen tren hori ere. Eta gaur dakargu beste tren bat oso aukera ona dana eta ezin deguna galdu, besteak beste 1987 urtetik udal hontako kajoietan dagoen proiektu bat gauzatzeko eta herriari agindutakoa betetzeko. Besteak beste, EAJak hori agindu duelako bere hauteskunde programan dakizuen bezala, eta hori gauzatzeko buru belarri jardungo gerala. Gure asmoa zein da? Bai, asti kirol instalazioak handitzeko hiri antolamenduko plan orokorraren aldaketa abiatu beharko dugu, lehiaketa baditu beharko dugu horretarako, eta gure asmoa da, garbi esateko, Zarauzko herriari, datorren urtean, 2026 urtean nahiko genukela aldaketa hori onartzea, eta 2027an gauzatze proiektuak bideratu, lehen datorren agintaldian, guzti hau martxan jartzeko. Hori da gure asmoa, eta bukatzeko esan, gaur berriz bi ezezko jasoko ditugula aurrekontutan eta astin zabalpenaren inguruan. Dula astebete
ezezkoa bozkatu zenioten aurreko ostegunean autobus geltokiari. Aste baten, 3 marran. Ez autobus geltokiari, ez 2026 garren urteko aurrekontuari, eta ez astiren zabalpenari. Ez eta ez. 3 aldiz. Hau da zuen aportazioa. Bajakein udal gobernu honek baietz. 3 marran, bai, udal gobernu honek bai ematen dio autobus geltokiari, bai 2026 urteko aurrekontuei eta inbertsioei, eta bai nola ez astikon lurrak erosteari, 1987 garren urtetik udaletxeontako mai gainean dagoen proiektu bat gauzatzeko. Noski, Inaxiok esan duen bezala, kirol elkarteen eta proiektu honen inguruan edo nork izango du aukera parte hartzeko, ez bakarrik kirol talde, baizik herriari zabalduko dugun parte hartze prozesua plan orokorraren aldaketaren baitan hala behar duelako izan. Guk 3 marran jokoan, bai eta baietzak ezetzari irabazten dio. Eta honekin bozkatu egingo dugu 4. puntua. Astiko kirol ekipamendu handitzeko sakon eta basarriko lurrak eskuratzeko hirigintza hitzarmen proposamena onartu eta jende horrean jartzeari aldeko bozkak. 12. Aurkakoak 9. Onartu egiten da. Eta honekin, ezoiko udalbatza denez, 8 eta 11 minutu direnean bukatuta ematen dugu gaurkoa. Eskerrik asko denoi, gabona pasa.